Literatura letren itsasoa da. Olatu deklinatuen edukiontzia. Eta olatuok gogor kolpalezakete, edo itxuraldatzeraino lehundu. Bertsolaritza berriz, aldian-aldian bidegin aian dabilen errekasto jolastia da. Zipreztinak sortu nahian hankutsi jauzik ari den aur bat. Errekastoaren eta itsasoaren artean dagoen ur jauzian, literaturaren urek bertsolaritzarenekin talka egiten duten edo korronten arabera urruntzen ez gerturatzen diren ikusiko dugu. Hasieran uste nun idatzitako horrek bapatekorako balioko ziala, gero ailegatu zen puntu bat, erabat bereizten ziala uste nuena, eta baina uste dut hirugarren puntu baten nahola. Eta iruditzen zait, bitarako dela garrantzitsua ahotsa topatzea. Bai idazteko edozein generotan, eta bai bertxotan iteko edozein generotan. Narrazio bat egiten, edo pentsakizun batu kateatzen ari nizenean, askatu egin behar du bertsolaritzatik beste hortan ibiltzeko. Bertso alde batera, lotura bat da arau batzuk gainditzea, arau teknik batzuk. Orduan, ba, literatura egiten ari nezen, irazten ari nezenean, arau hietatik kanpora nabil, eta nabil, ba, askatasun osoan. Bertsolaritzan bat batean ezin duzu, askatasun osoan ebili, mugatu egin behar duzu, errimatu egin behar duzu, neurtu egin behar duzu, eta bertsoak oso espazio txikia ematen du alago garapen handia egiteko. Eta gainera, improvisatzen ari zara, hor dago bere xarma, baina horri ezin zaio eskatu, idazle batek literatura mailan eskain dezaken ba, beste garapen batzuk. Inteligentziari buruz, bai, horretan nabil aspaldian. Argentinako idazle bati irakurri nion duela ez asko, Eskorpio jarena, eta arrazoi duela konturatu nintzen. Esaten zuen, personarik inteligenteenak beren inteligentzia hori bera erabiliz deusestatzen dutenak direla. Eskorpioiak bezala. Eskorpioiak beharrezko du, eskorpioitasuna, eskorpioiarekin bukatu nahi badu. Ulertzen? Eta begiak ireki zituen, ia taberna osoa bertan sartzeraino. Eta zuk ikusi zenuen izokin bat korronteren aurka igeri, eta eskorpioi bat desertuan bere buruari eztenka. Segundo bat gehiago, eta katua zuri begira. Baina horrek zer ikusi du izokinekin, esan zenion, iazuk ere zentzuteko moduan. Izokin bezain eskorpioi garela, bota zizun. Galderaren erantzuna prestatua duenaren azkartasunaz. Eta berriro, berdea eta katua zen taberna osoa. Zer esanik ezpaldin badukazu formak bostaxola dio, baina zer esan hori nola esan topatu behar da, hori da ahotsa, eta gero ahots hori islatzeko teknika beharko litzake, eta teknika hori izango litzake desberdina batean eta bestean. Diversio, kirol, nazional, alako pasio bat da, eta jendeareiko harreman direktua, eta literatura da, ba, unibertso oso bat. Banik esango nuke, bertsoa soka dala. Soka bada, soka horren gainean, dantzan zabiltza, eta literatura dela sarea. Esan nahi dut, ideia asko daude, txispa egitako asko daude, eta gero lotu inbardia sare guztiak harrapatu dezan historia. Bertsolaritza bat batekoa asko bere osagaietako bat da, dibertsio bat da. Eta nik neu literatura izan daiteke entretenigarria, arte guztia bezala, baina ni idazten ari naizenean ez naiz ari jendea entretenitzeko idazten. Jendea dibertitzeko indezaket bertxotan, baina ez urtean laro gehi aldiz. Osea, denbora asko da eta energia asko da. Orduan, gustatuko litzaidake energia hori kanalizatzera, ba, benetan esan nahi deten horren bila eta esan nahi deten modu horren bila. Bertsolaritzak abantaila baduka, bat batekoak esaten ari naiz, abantaila baduka, zeren badakizu zertara mugatu edo zertara zentratu behar duzun. Hortik kanpora jai dagoazu. Gero asko da hori, gaia, bertxotan askotan kantatu behar diezu, edo interesatzen ez zaizkizun, motibatzen ez zaituzten, edo kontrolatzen ez dituzun gaiei buruz. Literaturan zuk aukeratzen dituzu gaiak. Zuzenean jendearekin nagonean, ni jende eura posik utzi nahi dut, jende arengana iritsi nahi dut,
baina idazten ari naizenean nere burua utzi nahi dut pozik. Egia da bertxotan muga eta baldintza asko daudela, batzutan askotan estutzen zaituztenak eta beste batzutan muga hoiei esker lortzen duzu bestela sortuko etzen dituzken gauza asko sortzea. Baina nik nere burua gehiago konsideratzen dut idazle bezala, bertsolari bezala baino. Baina ba bertsolaritza bizipide bat ere bada, gero jende arteko harreman bat, bizitza sozial bat, gero ba bat batek bat daukan inpaktu hori ba bertsolaritza badauka, bestea ba bakarrean da ba individualki egiten dena da, bestea ba jardun sozial bat da. Askotan sentitzen dut bertsotan asko egin naizenean erretiratzeko beharra. Eta niretzat literatura beti izan da babesleku oso ona nere buruan sartzeko eta igual ahots horrekin bat itera eramate zaituna. Idazle moduan lortzea ospe bat, ba oso zaila da. Baina bertsolari moduan, ba berso bat hasi eta bukatu eta grazia bat eta jendearen aurrean jarrera bat eta edukitzea nahikoa da behintzat sektore baten aurrean ba xarma bat sortzeko. Esan orduko txalo egiten digute eta hortara ohitzea oso erreza da. Bertsolari asko dabiltzala badakigu. Baina zenbaten ahotsak dauka eragina publikoangan. Ez dut uste hainbeste bereizten denik eragin hori daukaten idazle kopurutik edo. Nik uste dut literaturaren halako, ez dut esango reduzionismo bat, baizik halako elitismoa dagoela. Irratiak zion kaleetan zela jendetza de masa, pankarta baten ostean oiuz bete kale eta plaza. Egoera da tensoa eta bazun iskanbila traza. Hemen norberitzari eusten ere ez dago erraza. Oraindik entzuten da oihartzuna, hori pelotazo jasa. Lurrean odol arrasto bat zeuta tensiozko arnasa. Kordoietatik jara ona nabil, fotu bila nere kasa, baina kaskodun batek esan dit, hemen ez da ezer pasa. Heroes Club is closing and everybody's going home. Hirugarren liburuan banua eta uste dut ba joan ziren ziklo honetako zazpira iritsiko naiz, bizi banaiz eta sanu banaiz, eta hori egindakoan, ba orduan hor esango dizut, hauxe da literatura, hauxe da nik egin dudana. Askotan pasa zait, bertso saio batera jun eta norbaitek bertso poetiko bat kantatu edo literaturatik hurbilago egon daitekeen, literatura idatzitik hurbilago egon daitekeen zerbait esan eta norbaitek esatea, baina hori ez da bertsoa. Eta aldrebes ere bai, ba, irakurri testu bat eta hitz joku bat agertu, hori ez da literatura, hori bertsoa da. Eta iruditzen zait, konplejutik eta inbidiatik eta konparaketetatik sortutako hori bereizketa bat dela. Bertsolaritza literatura da, hizkuntza da. Hizkuntzaren maila batean, erregistro batzuetan, ahozko literatura literatura da. Eta gero, bertsolaritza badu gainera, ez bakarrik bat bateko bertsolaritza, baizik bertso jarriak, orduan horiek dira, konposizioak, poemak, eta poema literarioak dira. Eta egia esan, ba, batzutan harritzen naiz nola literaturaren kataloguetan eta Euskal Herrian bertsolaritza ez den literaturan sartzen. Badaude historio bat kontatzeko bertso epikoak, badaude pertsonaiaren ahotik hitz egiten duten bertso dramatikoak eta bertsolariaren ahotik ari dian bertso lirikoak. Orduan nik ez daukat dudarik, bai, bertsoa ere literatura da. Salvadorren bertso jarri batzuk odolaren mintzokoak, horiek ez dira literaturaren barrukoak, ba nola ez dira izango ba. Literatura itsasoko bitxetan idaztea da, bertsolaritza berriz airean idaztea. Kaligrafia ezberdineko letrak dira, euskarri ezberdina dute, baina biak dira literatura. Batzuetan, errekastoko zipriztinak itsasoraino heltzen baitira.